Kaixo, Naikari naiz eta gaurko klasean jolas ezberdinak egingo ditugu puzikekin. Lehenengo jolasa astronauta deitzen da eta honen helburua da puzikak airean mantentzea gorputza talde ezberdinak erabiliz. Az gaitezen! Orain puzika txikiagoak hartuko ditugu. Orain bakarrik eskuineko eskuarekin emango diogu puzikari. Gero ezkerrekoarekin eta orain biekin. Eta orain hankekin. Puzika gehiago sartzeko kapaza zara? Bigarren jolasa ardien bilketa deitzen da. Puzikak ardiak direla imaginatuz, beste aldera eraman behar ditugu jauzi gabe. Horretarako aurreko jolasean bezala gorputza talde ezberdinak erabiliko ditugu. Eta ardi bat lurrera jausten bazaigu, berriro etxetik atera beharko gara. Hartu kronometroa. Zenbat puzika eraman aldituzu minutu batean? Kaixo, Aritz naiz eta egingo dugun jolasa semaforoa deitzen da. Kolore desberdinetako materialak erabiliko ditugu. Guk adibidez, puzikekin egingo dugu. Jolasa hasteko, kono txuritik aterako gara. Eta erdian dauden kono handietatik bat aukeratuko dugu. Barruko puzika horia bada, kanpoan dagoen kolore bereko txinora arte joango gara ahalik eta azkarren, hasierara bueltatu baino lehen.